Normalean, giltzurrun gutxitasun kronikoak ez ditu sintomarik ematen. Horregatik, gomendatzen diegu paziente guztiei anbulategira joatea. Kabezerako medikuak uste baldin badu giltzurrun gutxitasun kronikoa izateko arriskua daukazula, analitika bat eskatuko dizu. Giltzurrun gutxitasun kronikoa sortzen duten gaixotasun ohikoenak hipertentsioa eta diabetesa dira. Horretaz gain ere badaude nefropatia hereditarioak, giltzurrun polikistosi autosemiko dominantea bezala, eta jatorri immunologikoa duten gaixotasunak, glomerulonefritisa bezala. Lehen esan dugun bezala, giltzurrun gutxitasun kronikoak kaltetzen dituzten kausa nagusienak hipertentsioa eta diabetesa dira. Horretaz gain ere, badaude jatorri heredagarria duten gaixotasunak, adibidez giltzurrun polikistosi autosomiko dominantea eta jatorri immunologikoa dituzten gaixotasunak, adibidez glomerulonefritisa. Orokorrean bizitza estilo osasuntsua eramatea gomendatzen da. Gomendatzen da ere egunero ordu erdi baino gehiago ibiltzea, gomendatzen da ere tabakoa ekiditzea, eta gomendatzen da tentsioa eta azukrea ondo kontrolatua egotea. Eta tentsioa eta diabetesa duten paziente guztietan, gomendatzen da analitika bat egitea urtero. Ez dago giltzurrunak erregeneratzen dituen tratamendurik, baina baditugu ere tratamenduak giltzurrun gutxitasun progresioa ekiditzeko. Hori ez baldin bada nahikoa, eta giltzurrunek 10% baino gutxiago funtzionatzen baldin badute, transplantea eta dialisia ditugu aukeran.